Kaixo, bueno, gure etxera ere iritsi da proposamen hau. Eguzkine, badoa bertsoa. Zuen auzoa zer da tristeo alaia. Legazpi auzunea berez da lasaia. Baina une honetan bada nahiko jaia. Antzerki DJ festa ta bingo bataia. Iritsiko alzaigu musuen garaia. Iritsiko alzaigu musuen garaia. Bueno, eta honei jarraipena emateko nire lagun min iguntze hasegi nolazari bidaliko diot puntua. Santa Isabeletan nola egongo gara.